San Andreskoak etzegozten lo, baizik ondo armatuak, oso laizter makurtu ziraden, fasistan buru arruak. Hirurogeita amabostilak, euneta gehiago zauritu, euren buruak horla ikusirik, ezin aurrera jarraitu. Batzuk batetik bestek bestetik, atzerantz ziran nabitu, horlako zurra eramaterik, ez zuten asko pentsatu. Lehenenik oiek pentsatzen zuten, hilko ginala guziak, baina oraindik gure kuadrillan, bagera gizon biziak. Indar handiko armak dauzkagu, soinean ondo jantziak, gure menpe geldituko dira, reketean kerguziak. Indar handiko armak dauzkagu, soinean ondo jantziak, gure menpe geldituko dira, reketean kerguziak. De troncos de madera que luego cubrían o con sacos terreros o con tepes de hierba y demás. Entonces, claro, si le pegó algún pepinazo, pues aquello se iba a tomar por culo. Lo que pasa es lo que es la estructura de hormigón de la base, de lo que es el escudo. San Andreskoak etzegozten lo, baizik ondo armatuak, oso laizter makurtu ziraden, fasistan